Hasierakoa zen anai bien arteko gaztetan izan zituzten harreman eskaza edo hori. Anai batek besteari nerabeak zirenean edo kokoteko bat eman zion eta besteak ez zion ja 10 urtetan hitz egin. Eta hori oso literario egiten zitzaidan eta hortik tiraka. Hori, estena hori nobelan hartzen da, noski. Hor, adibidez, esan dut pintzeladak egiten dituzula eta ez tratatua. Eta hor agertzen da, liburu hasieran nola txale batean bizi ziren, eta oso pintzelada gutxirekin oso ondo erretratatzen duzu, garai bateko, hori hirurogeiko hamarkadako, ondo xamar bizi izan familia baten giro, hori, ez da, familia burges baten giro. Eta horrez markatzen du, anaietako bat gero, marginalidaren bizitzeak indar handiago du kontuan hartuta, nondik datorren. Eta gero beste oso bada, anai bien artean naiz eta oso ezberdinak izan, eta oso bizitza ezberdinak eraman, paralelismo nabarmena dago bien artean. Biek dauzkate antzeko akatzak eta alde honak ere antzekoak dira bietan. Ez du paralelismo bat dago, jatorri bera izan da, ez da genetika zer ikusia duen, jatorri bera izan da, ikustu ezin direla oso diferenteak izan, hori agertzen da liburuan. Zure nobelutan, beti egin zaite igarria, batek historia poliziako bat asmatzen duenean, referentziak izaten ditugu urrutikoak, ez da, estatu batuetako historioak, bai zinean, bai telebistan, bai liburuetan jaso ditugunak, eta oso gauza esageratuak gertatzen dira. Eta zurean, hemen gertatzen dira historio horiek, eta lortzen duzu sinesgarriak izatea, ez da gauza izugarririk gertatzen, baina bai dauden bezala xantaiak eta tiroak eta lapurretak eta hiriotzak, ez da. Bereziki zaintzen duzu sinesgarritasuna edo... Nik argeoken novela beltza estatu batuetan jaio zen, baina estatu batuak ez dira hemengo moduan, hemen ez dago jarremik, ez dago banda trafikatzaileen bandarik, baina txiki. Eta egokitu egin behar da, azkenean novela beltzak egin behar duena da inguruko giroa aprobatizlatu, argumentuak egokitu egin behar dira. Paperean azkenean bat garbitzea edo bost garbitzea antzeko lana da, bat hiltzea edo bost hiltzea antzeko lana da. Baina bost hiltze hori, nik ez dut uste sinesgarria denik hemen, hori delituak da hemen gertatzen direnak eta izaten dira eta gutxi. Bai, eta kutre xamarra. Bai, hori, eta kutre xamarra. Hiltzaileak ez dute hemen gramorrik.